Hola zuek, zen moduz, ongi etorri, Sukalde Andreko beste bideo batera. Bueno, gaurkoan, espero dut ez hastia osagairik, osea, que desastre. Bueno, hasteko danakin, kusi, nire amatxok, porque nirako amatxo da, ipinido ez da beste soka bat amantalian, eta hori ez da txiki geratzen, noin, hobeto geratzen da. Bueno, gaur, ingo dugun errezetia da French toast, bueno, hola deitzen da. Eta hartu dut, Gabriela Uriarte, Abokadoseko Gabrielan liburutik, bueno, liburu batetik, Sin dieta para siempre deitzen dana, hauxe da. Eta gauza pila bat azaltzen ditu liburuan, oso ondo dago. Goazten errezetiak inaztera, osagitarako biako ditugu, bi arrautza. Bueno, hogei integrala, alba da aurreko guneko hobeto, baina nik eneukan hasi tostadak erabiliko ditut. Kanela pixkat, 125 mililitro esne, pixautan neurtuta dago, mantekila pixkat, eta bol bat irabiatzeko eta hori da nitxeko. Eta, bueno, sartaina nitxeko. Lehenengo pausua da arrautzak irabiatzia. Arrautzak irabiatuta dauzkagunean gehituko txau esnia. Eta kanelia, hau al gusto. Ontxe, hemen daukagula mezkla guztia. Eta hogeixa, botako txau sartainera mantekila pixkat. Bueno, nikola botako bat. Eta hoi nagokongo da urtzen eta holaz dia pegauko tostadak. Nagako gula, urtzen dan bitartean. Hoi ninbioguna da, ja mantekila hemen urtzen da bilela. Ninbioguna da tostadak pasau hemendik. Beratu dia ondo guztixak. Ni holako gauzekin naiz super impazientia, eta eski benetan nago denbora guztian ikutzen, aber ondo daren ditzen. Eta nire ustez hori da un gran fallo, baina bueno. Oingoz, itxura ona. Bueno, hola darela. Ahi ema pegatzen. Así ya está. A ver, no bajatu el día. Bueno! A ver, hau. Gustu eta bai pegau jatzela pixkat. Bai, pixkat bai pegau jat. Baina, que pinton! Lehengoetarako hau, dagoela pixkat, mas potxo. A ver. Jarriko gola. Eta hau. Jarriko, hola. Bueno! Antxerako txekotzuet, txela geratu da. La pinta con la que ha quedado, osea zuek. Bueno, jarri dut, honek dira txokolati eta barruandako karamelua. Eski, aldo zue flipau. Zeitxura. Hemen dauko gure obra maestria. Tostak dare bero eta orduan txokolati gortzen hasi da. Eski, biotzet plano bat, aber zela dagoen barrutik ikusteko. Ez dut zuet gizurrik esango, urduri nago, super honak edari. Egisa da nipoetako notzala txokolate pixkat.
eta limaneukan jogurren bat, en plan, hola, ona, en plan, alpro vainilla, que me encantan. Poetak notan hola gainetik pixkata, hurrengorako, baina bestela oso onak dare. Erriz eta hau aprobamos totalmente. Gainera, pentsatze jat super ideia ona, porque inzike, honekin, esniakin biharrian edari vegetalak eta arrautzia biharrian dago beste preparau bat moduan itxeko modo vegeta edo vegano. Eta, bueno, nik hau bukatu jot, así que me lagatzen dut bidixua, espero dut gustau izana, errezta hau bentzat hona dago egat gaizki irten. Horren mazterako beste errezeta bat daukat preparauta, izango da modo baskari edo afari uste dut, ez dakit. Ikusiko, así que, bueno, nigo zue ikusi nire egunerokotasunean igotzen duten edukixo, badak zuen nire sare sozialetara arpidetu, dauzko zuela hemen azpiko kajatxoan, eta patxoan diot, hurren gazte azkenera arte.